denboraldian mailara iristen ari gara, eta talde guzti eskatzen ari gara, balorazio bat egitea, nola baloratzen duzu aurtengo denboraldia? Bueno, egia esan oso positiboa, ez? Urtea irabazten hasi genuen Zumaian, gero helburu garbia genekan Espainiko Kopa disputatzea Aimarrekin, bigarren postun bukatu genuen sailkapen nagusin, taldeak horretu duen itzuli guztitan lehiakorrak izan geha, praktikamente podiunen bukatu dugu urtean korritutako itzuli guztik, eta Euskal Herriko lasterketa hauetan Euskaldun zein lehendakari torneuan talde lehiakorra ekartzeko aukera izan deunen, 10-12 txirrendularikin korritzeko aukera izan deunen, taldea egitan lehiakorra izan dela, ez? 12 garaipenekin gaude guantxe bertan, beti gehiago nahi dituzu, baina garbi dakau formakuntza talde bat gehala, aurten beste 3 txirrendulari profesionaleta pasatzeko aukera izango deula, bai Aimarrek bere pausua garbi irabazi du, Karraskosak eta Ibaiek bai. Eta gure helburua hori da, ez? Talde txirrendularik formatzen jarraitzea, aukera hori izatea profesionalak izateko, eta lan egiten jarraituko dugu. Urrengo urtera begira, ze pausu edo ze mugarri markatzen dituzu da euren buruai? Bide honetan jarraitzea, ez da? Azken esate dizutena txirrendulariek formatzen jarraitzea, alik eta talde txukununa izaten saiatu, formakuntza prozesu hortan lana eraginkorra izateko, eta gutxi gehiago egia esan. Galdera egin diogu Kajarro aldekoari, baita laborali ingo diogu, zentzua dauka finisher taldea Kerfalmanentzat gaur egun? Zalantzai gabe, ez, ikuste dugu, azkenen esate dizutena, 3 txirrendulari pasako dira urten baita beraien merezimendungatikan, eta bideako izan behau. Gu lanean jarraituko dugu, alik eta txirrendulari gehien formatzeko, eta profesionaletako pausoi lortze duten txirrendulari horiek formatuta izateko, eta behin pasatzeianen taldiantzako funtsezko txirrendularik izan ahal izateko. Urrengo urtera begira, ze estrukturakin lantzen ari zarete, handiagoa, txekiagoa, ze txerrendulari karri mantendu zen, dauden txerrendularien artean, suposatzen nil bat goraipatu barko dezuela zehar, baita ere Euskolen artean agian Aimar, zein da zuren gidalerroa? Lanean nahi geha, ez, guaindikan ez dago garbi bat, nola izangoan taldea, baina garbi ikusi dugu aurten Hil Jimenok aurrea paso handi bat eman dula, eta taldeko erreferentetako bat izango da urrengo urtean. Denboraldi mailara iritsi gara, bada momentua errepasoa egiteko, zure balorazioa nolakoa da denboraldi honetan? Orokorrean nahiko ona, denboraldi osoan zehar nahiko regularra, eta orain bukaeran nahiko ongi bukatzen naiz. Iztira momentu nahiko onak izan dituzu, gaur lan podiuma lortzea, seguru sorpresa izan zala askorentzat, zu bezalako txerrendulari garai bat eta ordekerako aproposa, olako menditontorra batean aurrean ibiltzea, igoeretan aurra pauso eman dezu aurten? Niretzat ere sorpresa bat izan zen. Lepaustaia apurtu nuen, eta hasiera gehiago kostatuko zitzai dela pentsatzen nuen, baina nahiko ongi hasi nintzen, eta gero ongi mantendu nintzen, eta orain ongi bukaitzen. Uda nola junda, taldearen helburu nagusiak udaberri partean izan da, udan gehiago lanekan txapelketan ikusi zaitugu, hor nola moldatu zara? Nahiko ongi ere agostako giroa korritu genuen, eta horre ez nuen sorte oso ona izan, baina nahiko ongi joan nintzen, eta orain nahiko ongi sentitzen ari naiz eta ongi bukatzen. Maila honek eman dizu aukera profesionaletara iristeko, zer espektatiba azkazu hurrengo urterako eta jauzi hori emateko? Disfrutatu eta lan asko egin. Aimar, denboraldi amaiera ate joka dugu eta errepasoa egitera behartuta gaude, nola junda zuen denboraldia aurten? Ni uste dut urte polita egin dudala, 5. kanpeonatotan, gero haustan nahiko ondo atera zait, eta gero talde lana eta hori nire ustez talde lana eta hori nire ustez ondo egin dugula,
Egia da nahiko irregularra izan zarela aurten, baina bueno, sekaso maitzarik aipagarriena izan da zurea, estatuko txapelketetan 5. izatea, horrek seguruna konfidantza asko emango zizula. Bai, azkenean ez da, urte honetan hasiera izan 9, baina bueno, horrekin eta beste maitz batzuekin buelta eman genion eta bueno, nahiko pozik 5. postu horrekin eta regulartasun horrekin ere. Eta hortik aurrera, pixka sartuago ikusi zaitugu, ez? Uda nola junda? Uda hobe, hori pasa ondoren, nahiko ondo, maitza batzuk atera izan dugu eta bueno, nahiko pozik. Horrengo urte behira zer, ze aurre ikuspen azkazuzuk pertsonalki? Nire pertsonalki pauso bat ematea eta irabazia badut, hobe. Ni esker. Bai, zuri.